duanen naiz bilustu behar. Godiba ederra. Hainbeste kausek mereziko lukete zaldian biluzik ibiltzeak. Ez dauzkagu hainbeste zaldi! Guazen oinez! Ez, bai, guazen. Denok, biluztu gaitezen denok eta guazen kalera, gure eskubideen alde borrokatzera. Ona. Ona. Eta fina. Nire argazki bat nahi du. Biluzik. Prez zaudenean, begiak itxi eta botoiak pixkatu nezake. Hartu zintak, mesedez eta jarri.